Gau eguzki baten eguzki panel baten simulazioa eguzkixan trajektoria segitxu eta ezkenean eguardeko orduetan maximoa lortuko litzake. Zeratean lortu da maximoa, ezkenean panel baten perpendikularra dalako. Horren orduan, eguzki azalera gixen lan lortzen da eguzki energia lortzeko. Beste arazoa ezin da, azkenean panelen inklinazioa ere bai kontuan hartu behar dela. Badizu azkenean udan edo neguan inklinazioa altuagoa edo bajoa da. Eta horrek ere egiten da, orduan zonalde bakoitzean baduka bere inklinazio optimoa, baina egokixena izango litzake eukitzia ardatza, panel fotovoltaikoen ardatza izatea hola segitzeko eta beste aldera segitzeko. Orduan. Bueno, hemen daukago un behiatxo bat, zutun dago horiek espalma gau izalitzen dago. Bueno, gero, zekinakin ere bai, zekintzen bat bada panel bat ikusten dugu, gutxio sortzen dugula. Orduan, hori ere bai kontuta hartu beharreko arazo bada. Panela gero itxun behar gara.